van. Bai? Bai, van. Hori da mutazio bat. Van. Eta horregatik ikusten dela hitz hori femeninoa da. Hitz hori femeninoa da. Orduan, emakumearengatik gan van. Hartuko dugu izen toki hau. Inglesez dezen da litzli. Baina Nederlanderaz da leem an vradain. Izokinaren saltua. Vale? Orduan, hartuko dugu izokin. Okay. Bradain. Okay, bradain. Leem an vradain. So, bihurtzen da, leem an vradain. De beste zehoz gertatzen daren, baina horretaz bana. Bosto soa zen. Orduan, izenen deklinabidea oso azkar. Daukagu nominatibua, daukagu funyog, an enyog, orduan funyog bihurtzen da enyog. Funyog an enyog. Funyog an enyog. Daukagu deikia, orduan, deitzen baldin banauzue, aforig! Patrick! Aforig! Porig, bihurtzen da, aforig. Bihurtzen da, porig, aforig. Patrick, porgamea, aforig. Genetibua, Fabi, ez dakit zein den, baina internetez, bakizu izan den, da kantante bat. Bai, zugutzen duzu, baina interesante da, zer izena irlanderazkoa da. Bai dirudi oso formato da, ez estatu espainoan. Fabio McNamara. Orduan, daukagu hitz bat mue, genetibua denez, itxasoaren semea, McNamara. Orduan, mue, hitza, itxasoa, bihurtzen da namara, itxasoaren. Eta datibua, orduan, era hitza da Irlanda, Irlanderaz era da Irlanda. Orduan, orduan, Irlandatik. Orduan, itzigingo dugu hain agian piskat hizkuntz politikaz piskat, eta ia noraino iristen garen. Hau zen oain dela, oain dela berreun urte, ezta? Irlanderaz hitz egiten zen eunekoa. Hau da Britainiaren estatuak egin zuena. Agian ez oso zientifikoki, baina ikusten da, Irlandera hasten da galtzen hemen. Eta ia galdututa zaguan. Sortzi. Nola zaten da hori? Sortzi deun eurogetal maika. Eskerrik asko. Ez lauroget betemaikan errolda bat egin zen. Eta maitza zen hogeiak baino gutxiagok hitz egiten zuen Irlandera. Orduan hori importantea da, zer Irlanda estatu soberana bezala eratu zen 1992an. Orduan, Irlanda estatu soberanoa bilakatu zenerako
Irlanda zegoenako hizkuntz Irlandara zegoenako hizkuntz minoritarioa zen. Estatua hasten denean, Irlandara ia hizkuntz minoritarioa da. Horrekin gauza asko explikatzen da. Orduan, hemen gaur egungo egoera pixkat, Irlandaraz hitz egin dezakeen begunekoa, eta zuek horretaz asko dakizue, hemengo egoera daleta. Ez da hain hemen, daukagu berroge batek esaten duena hitz egin dezakela. Hori da, erroldan esaten duena. Baina, badakigu beste gauza bat dela egia, Irlandaraz hezkuntza sistematika egunero mintzatzen den eunekoa. Petxoa. Galdetzen dizuet, ia zaileren hizkuntz politika bat begitia, hemen duzun grafikoarekin. Datu batzuk emango dizkizute, zuet. Egunero, 80.000 inguruk Irlandara erabiltzen du. Egunero, 80.000 inguruk. Hori da 2 baino gutxiago. 2 baino gutxiago. Beste data bat, Banco Waarlenden, Irlandako Banco Waarlenden arabera, 1 batek Irlandara erabiltzen du kutxazain automatikoetan. 1 batek. Hori da. Ez dakitzen bat denbora galditzen zaigu menuen. Itzegin dut horretaz. Ez dakit amreeltahti buruz entzunda kasuela da. Baina estatua, Irlandako estatu askea deitzen zen. Estatu askea egin zenean, eratu zenean, justu hamarkada horretan, bazakiten arrazo gordo bat bazukatala. Orduan, zer egin zuten? Eraiki egin zuten olako antolokuntza bat, eta deitzen zen Amreeltacht. Orduan, Irlandara mintzatzen den eremu administratibo eta erdi politikoa. Baina gehien bat administratiboa den. Orduan, Amreeltacht. Hori da, oain dela bat urte edo. Orduan, gara horretan, kriterioa zen, 25 edo hitz egiten badu, orduan sartzen da, erremu horretan. Orduan, hori zen, eta hemen, hori zen berrogeita bat, hemen 25. Gaur egun, eskualde hauetan, dira 92.000 pertsona. Horietik,
irroge eta 8.000 hitz egin dezake Irlandera. Orduan, Irlandaren burujabetza politikoa eta soziala baita ere hizkuntzaren berpiztundarekin lotzen da. Baina esan behar da, agian egin behar zen lana, oso zaila zen. Estatua, eratu zenean, hizkuntza erdi desaparatuta zegoen. Orduan, nik ez dut horrela utziko dut aurkezpena, eta agian galderaren bat baldin badugu, agian eztabaida bat izan dezakegu. Ez dakit. Edo, bai.